egin behar dugun hori bertan da, nolabait Disneyen kantuek daukaten gauza bat da, pixkat opera dela, ezta? Kantuak eta elkarrizketak tartekatu egiten direla. Gure kasuan hasiko gara dantza egiten, ez? Bat, bi, supercalifragilisticoespialidoso, a ver, supercalifragilisticoespialidoso. Hori garatzen da. Engranajes. Ba, Arantza. Bai, a bere, pixkat atera ipurdea horre. Venga, va. Supercalifragilisticoespialidoso, aunque suene extravagante, raro y espantoso. Supercalifragilisticoespialidoso, supercalifragilisticoespialidoso. Mary Poppinsen pentsatu behar duzu. Vale. Orduen. Supercalifragilisticoespialidoso. Barkatu, baina Mary Poppins emakume ingelesa zen gainera, uste dut, ez da? Ingelesa zen. So pronunciation. Yes. Okay. Of course. I got it. Supercalifragilisticoespialidoso. Supercalifragilisticoespialidoso. Pentsatu ezazu arrauz bat ahoan daukazula. Supercalifragilisticoespialidoso.